eskerrik asko azteko etortzeatik eta zei gabe, irakurriko duen ergo prestatuta dukona eta baike. Gaur, atzo bezala, hementxe aurkitzen gara. Langileok egunerokoan jasaten dugun prekaritate egoera salatu asmoz, borrokatzeko gogoz. Eguna joan eta egunak etorri, lantokietan bizi dugunak ez du itxura honik. Ez eta hoberantz egingo duenaren joerarik ere. Izan industriako soldatapeko langile, ingeniari, lantoki txikietako aprendiz, kale garbitzaile edo autobus bidari. Langileria osoa barnebiltzen du bere baitan prekarietatearen sareak. ETT-ak, behin-behinekotasuna, lanaldi partzialak, praktiketako kontratuak, azpikontratak, soldata bajuak, hitzarmenik aplikatzen etzaien langileak, langabezia egoerak, ereak, 11 dira Euskal Herriko herrialde guztietan, bere luze zabalean, landa eremuan eta hirietan errealitate hau ageriko egiten duten adibideak. Eta nazkatuta gaude. Kokoteraino ordu estrataz, mugarik gabeko lanaldietaz, pentsio duin bat ez izateaz, diskriminazioaz, mehatxuez, lana ez izateaz, lan baldintzak kaskarrez, istripuez. Botere ekonomikoak, patronalak eta eserleku erosoetan dauden hainbatek egoera hau iraunaraztea besterik ez dute buruan. Langileria prekarizatu eta sumiso baten gainean, haien poltsikoak geroz eta gehiago betetzen jarraitzeko bidean, eta eredu kapitalista patriarkal hau mantentzeko asmoz. Honen guztiaren aurrean ordea ezin gara besoak gurutzatuta gelditu. Badago zeregina, non eragina. Badira borrokarako espazioak, eta berriak eraiki behar badira, eraiki beharko dira. Norbere baitatik hasita, langabetuen asanblaetatik, lantokietatik, kaletik, auzotik, herritik, bultzatu behar ditugu geure eskubideen aitortza, lan baldintzen hobetzea eta bestelako eredu bateranzko bidea. Eskuz esku, elkarlanean jorratuz, borrokatuz, indartuz eta lortuz. Bideak batuz. Lanaren eta aberastasunaren banaketa da, pobreziari eta prekarietateari aurre egiteko modua. Eta hori lortzeko egin beharrekoa, lehentxeago aipatutakoa borroka. Ekin diezaiogun bada lanari, eta esan diezaiogun aski egoera honi. Honen beste ez da bukatzeko, heldu den astean burutuko ditugun ekimenetan, asteleheneko elgarretaratzetan, zein datorren ostiraleko manifestaldian parte hartzera deitzen ditugu herritarrak, bai eta hemendik aurrerakoetan ere. Bidean elkartuko garelakoan, hoxe.